goizetik izan da, festa giroa, oraindik segitze du, festa giron, egoaldi edo, pixkat kaska xamarra atxalde honetan, baina, bueno, bestela giro jatorra ona. Goizetik urteroko modun, txerrindulari laserketa, gero, bueno, aurrentzako ere eta haientzako ere, bueno, nahiko festa izan da, antolatuta, bueno, umei guztoko zaizkien tresnekin, buru handiak ez dira, bueno, hementxe izan ditugu, goizen, arratsaldene bai, eta hortik aurrea izan da gainetzeko auzotarrentzat ajoarriro lehiaketa, sekulako partaiditzakin, hor epaimaiak sekulako lan egin behar izan du, bereizteko zeintzan ustez onenetakoa, eta gero, herri giron, giro honen, bazkarie, batetik prestadutako bakailoa, eta gero norberak etxetik hartzezuna lagungarri, aurretik ensala diela, edo dena delako diela, eta eguardi atxalde oin arte, giro honen, eta gainera esan behar da, hemen adin guztitako jendea zeola, hemen gaztetxok, oindik ere karrotik ateatzez dienak, eta haien atxonagonak ere bai, eta tarteko guztek. Herri kirolak aurten iparraldeko jokuak erakutsiko dituzte. Ea egoaldien laguntze digun, hoxe izango dio bain erronkaik zidana, zailena edo irabazteko edo, baina bai, etorri zaizkigu lau kirolari eta ikusiko dio, ze eskaintzen diguten. Lehen ere etorritako Carlos Aretxabaleta eta Goizeder Beltza, bi dira hor nola esateko nagusik edo erakuste mintzat saiatuko egienak, eta ikusiko dio ze eskaintzen diguten. Hemen jarri dituzte tramankulu oso ikusgarriak, eta ea zer erakusten diguten.